Egiptoko tenpluak. Tenplua jainko-jainkosen bizilekua zen lurrean. Jakintzagune bat ere bazen. Astronomia behaketak. Eta matematika kalkuluak egiten zituzten. Bai eta eraikuntza hidraulika teknikak aztertu ere. Egiptoarrek 365 eguneko egutegi bat ezarri zuten. Egunak 24 alditan, orduak, banatzen zituzten. Apaizak gurtzaren arduradunak ziren. Faraoiarekin batera, jainko-jainkosak ikusteko eta haiekin komunikatzeko ahalmena zuten bakarrak ziren. Gainera, zientziak landu, astronomia, matematika. Tenpluaren lurrak administratu eta nekazarien lanak ikuskatzen zituzten. Jainko-jainkosak ohoratzeko, sinestunek prozesioak eta zeremoniak egiten zituzten. Tenpluko gune jakin batzuetan sar zitezkeen soilik. Jainkoaren edo jainkosaren irudia ezkutuan gordetzen baitzen beti. Batzuetan, apaizek antolatzen zituzten prozesioetan jainko-jainkosen irudiak ateratzen zituzten kalera, urre koloreko txalupa batean.